Eguerdion lagunok, ongi etorri txorienera, hemen gaude, beste egun batez, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta, betiko kontuekin kosinatzera pixka bat. Betikoekin ez, desberdinak ekarri ditugu errezetak. Bai, errezeta beti ezberdina dira, noski, kontuak ere ezberdinak ekarriko ditu, bueno, azkenean, orokorrean kosinatzea, hitz egitea, kontu kontari egotea, zuekin denbora tarte politoa pasatzea hori egunerokoa. Eixa da. Sortia daukau. Bai. Bueno, gaur nik ekarri zuet lagun baten errezeta, Josemari Arbelaitzen errezeta bat ekarriko dizuet, eta izango dira olako itxaski salteatu batzuk, arroz gainean, eta gero eraman gute olako itxaskabra, nola esango nioke, nik estalki bat gainean. Orduan, bueno, gaur ere Goi-Mailako sukaldaritzara joango gara, eta hortik lehen errezeta, eta gero, bakizu bigarren errezeta izaten dugu, eta kasu honetan, Patrik, zer egingo du? Nik etxeko errezeta bat olan ekarri do, gaur da, abenduak 10, asteartea, nire ama Idoia Lazpitaren urte betetzea. Eta orduan, ekarri ditut olan ospatzeko, eta ez dakit, pikoteorako da, hamburguesa txikitxo batzuk. Caprese hamburguesatxoak. Oso ondo. Idoia musu bat, eta hemen nola doan gure gaurko lehenengo errezeta. Gatza eta azukre nasi, gero plater batean nasketa honen oinarri bat jarri, eta hor gure itxaskabra haragia jarriko dugu 20 minutuz. Garbitu, oliotan belarru zeintzuekin jarri eta gau osoa izango du bertan. Bestatetik, itxaskiak banaka egosiko ditugu, eta hor lortutako gura gorde ingo dugu. Ur horrekin arroz saldatxu bat hasiko gara egiten, eta arroza krematxu dagoenean, burina gehitu, eta gero plater baten oinarrian jarriko dugu arroza, gero itxaskiak salteatu ingo ditugu, arroz horren gainean jarriko ditugu, eta bukatzeko fin moztuta gure itxaskabra estalkia. Orduan, zu lasai, oraintxe, doaz zugana. Ikasi indotzu? Bai? Irakiten zan da, ontxe, lasaitu da. Eta nik esan didalako? Nik mugitu oterako apurtxo. Ez que beste daukan kedana, aurpegisa emoten da. Lurruna ona da, sinborak entzeko. Bueno, hor, lanpernak egosiko ditut. Hor, hau izango da azkenean, litro bat gutxi gora era, 35 gramo gatz, hau izango da, gutxora itxasuan dagoena. Eurak pentsau da itxasuan dauzela, ez? Bai, baina agosteko da. Temperatura ez da izango berdina, naiz eta aldaketa klimatiko izan, ez dut uste, espero dut, gure itxasuak temperatura hori ez hartzea. Lanperna zenbat denbora behar dute irakiten? Bueno, ura irakiten dagoenean sartu, eta berriro irakiten hasten direnetik minutu bat. Atera, eta ur hori gero erabiliko du besteek egosteko. Bueno, hau martxan, eta orain, bestaldetik esan dako, hemen daukat kilo bat gatz, ingo dena bitu, hobeto, nasi ingo dut hemen ondo, eta gero goea ingo du. Azukrea 200 gramo, 200 gramo. Gatza izan beda gatz larria, ez? Gatz lodia bada hobeto, larria eta azukre zuria. Hau, hartu, eta honekin ingo duguna, hoe bat, hemen, tak, hoia jarriko du hemen, eta, hau da, gure itxaskabra ja garbia, kendu dizkio dela ezur guztiak, jarriko dugu, etzan da. Kostaten dala, Kostaten dala kabria jolan azurrak eta kentzia da garbitzea. Bai, bueno. Bauka bere lana. Arraindegikoai. Arraindegen eskatu eskero egiten dute, eta bestela, ez da izan bat urtean arraina garbitzen lan egin duenak, esku hartzen du nahi eta nahi ez. Hemen, guk hemen jain dugu egaluzia, idugu izokina, eta denborak gatzetan ez dira berdina, ez da gutxi bere. 20 minutukin, txaskabra askoz finagoa da, 20 minutukin neiko daukau, asko jota ordu bete, gehiago ez utzi, zebestela, benetan gazia geratuko zen, eta hori ez dugu nahi. Orduan, hau irakiten hasi da, eta gero hemengo ur pixka bat, eta ardo txuria, porrua, kipula, azenarioa, piperbeltz aleak, hemengo ur pixka bat, eta utziko minutu batean irakiten. Eta hori izango da gero muskuioak irekitzeko erabiliko dudan salda ero, gure txirlak irekitzeko ere hemen irekiko ditut, eta gero izango da hemen lortutako salda horrekin arroza hau ingo dugu. Arroza hau 10 minutu egosita dago. Bale. Hemen esaten du, jatetxeetan egiten den aurreratu, gero eskatzen dutenean bakarrik zerbitzatu behar izateko.
bueno, ja, dagoeneko 10 minutu gozita, gero bukatzia izango zen. Eta badau hementxe itxasolan usaia, ez pentsa. Bai. Etorri jan justu igual aldamenian daukarako, baina, bueno, beste urte baten be, urte amaierara heltzen gabiz, eta horrekin dator EITB maratoia. Aurten abenduak 12an izango da, gabiz errepikatzen segatik, garrantzitsua dalako, eta nahi dugulako zuek buruan hor hiltzatuta aukitzia. Bueno, fetxia 12an, baina ekarpenak, baina ekarpenak aldozu egin, nahi dozuenean, gaur bertan, bentsa uste dut pantailan telefonua, edo bizuma, olak modernua edo baldin basarie, eta dirua joango da azkenean, kardiopatiak eta gaixotasun kardiobaskularren ikerketarako eta pairatzen dituzten pertsonen zaintzarako bai. Orduan, aurten lelopia entzun bihotzari, da? Guk entzutu dutzagu, da hemen emototzu gomendioak bihotza zaintzeko, osasuna zaintzeko, baina, arreta beti hor egon bida. Orduan, aurten baukau abestixa, hemendik ate talde mitikoan eskutitza abestia, aurten gaia Martin Urrutiak eta Leire Martinezek ematotzia hotza, eta, politxa sortu da, hori egon ginen zigurta bisokar grabatzen hementxe abesten, bihotza margotzen, da, ikusiko zinuten. Eskerrak, lehi bakarra. Hola, nik jakinda, Patrice gaizki abesten duen. Ez nintzen gaizki abesten zuen. Bixok be. Nik abestea Patri ez da nire. Nik onartzen dut, oso gaizki abesten dut, eta gainean lotza sentitzen dut nire ahotza entzun dut. Bai, benetako ausolotza. Ez zu baina oso lotzatixa. Holako gauzetan, Eta eskerrak hor playbacka dala, eta gu hemen abestu egin genuen, eta ni entzun nintzen ni neuri, baina, hor lehortu ziren geratzen ziren landare gutxiak, hor baratzean, da... Euri faltan, baldin bauko zuen nolan, ez dakit, herrin bat edo, deitxu zigorri da bixoi, da, hanengo gara, herriko plazan, kantu batzu botaten, da, eurisa itoitan. Inungo arazoik ez. Hau hasi da irakiten, minutu bat utziko dugu hemen azkenean, ardotxuria daukagula, utziko pixkal lurruntzen, eta barazkiak eta zaporea hartzen, barazkien zaporea. Eta gogoratu salda hau, oin hemen muskuioak irikiko ditu dela, izango da, gero arroza hori egiteko erabiliko duna. Gero salteatuta doaz itxaski guztiak. Orduan, behin irekitakoan, oskolak kendu, denak, aragia bakarren dugu, muskuioen aragia, lanpernak ere banan hartu eta aragia tara behar diegu, horrela, orduan, hor lana hor badago, hauek ateratzen, eta gero txirla horiek ateratzen ere, biteli ikusi zeitu dara. Txirla horiek ere aterain behar diegu, aragia, eta gero, berez gozo daude, salteatu da gero, beste ikutu bat emango diogu. Baditu danak proba hori bidala. Espada. Oso ondo, eskerrik asko, sakrifikatu izanagatik, Patrizia bitan. Zigorrek errezeta hau, atara da Jose Mari Arbelaitzengatik, ez? Hau egiten zuten Arbelaitz jatetxean, hemen Miramonen zegoela. Nik ezagutu dut, nik ez dute ezagutu hemen lan itxen hauenetik, ze 2014an itxizan. Bai. Eta, Michelin zarrat eta irabazi zauen, baina gero Jose Mari Arbelaitz bueltatu zen, Hilariokin eta hirugarren anaiakin, Eusebiokin, euren oihartzungo baserrira, Zuberoara. Beraz da, errezeta bat bertan itxen zabiena, ez? Oihartzungo jatetxean. Hau zen Arbelaitzekoa. Hau zen Arbelaitzekoa. Arbelaitz jatetxeko errezeta dago. Hau zen Jose Mari. Hemen musu handia bialdu nahi diot, ze, bakit gaizio egondala, Jose Mari, baina, legunian esaziaten, desborzadorakin horre almaserri ondoko zelai guztiak garbitzen ibilizala, orduan horrek esan nahi du, hobetzen dauen seinale. Errekuperatu dala, hauek fina dira, Arbelaiztarrak, eta han zebilen Jose Mari, Ondo dauen seinale. Eta, Hilario Jose Mari Eusebio egisa da, Arbelaiztarrak diela erreferentzia bat, Euskal Herriko gastronomian, eta hor da bizela, Hilario jasoan 1981an sari nazionala, gastronomiakoa, eta 83an bebai gastronomia saria euskalduna, euskadikoa. Beraz, erreferentzia handia, euren gaztatarta famatua txorien den jogu, eta gaurkoan, euren errezta bat bebai, gaurko arroz saldatxu berezia. Jubilazioa ondo irabazita daukatela. Oporrak, pena, saiatu nintzen, itxi behar zutenean Zuberoa toki hartzen da juten bertara jatea, baina... Topera zauer, Topera azkenengo asteetan, eta ezinezko izan zen, da... Pena horrekin geratu nintzen,
bueno, behitu lehenunean behinat ormatxeari bizitan egon ziren. Gonbidatuko ditugu ona, da, hau txoko bat izango basan bezala, ez grabatzeko, eta baina... Bai. Igual behartuko ditugu kosinatzera jubilatu bestian, hori igual. Bueno, erakusteko asko daukate, Oie, nik izan dituan maizu handirak. Ja, igual eurak deskantxuan dauz, da esatu zu, ez da, ezaio, Jose Mari, Hilari, teleiztan eta holan aratzea eta gentian eta holan ez da hainbeste, baina kosinatzia bai. Kosinatzia ikusten zen gaina biziten zuela, eta maite zuela, eta... Bueno, erreferente bat, Euskal Herri mailan, gastronomia ze gaina hau baizala betiko sukaldaritza, baina, bueno, ikutu berritzailearekin, eta... Bueno, beti oroitzen dut hori, nola saltzak eta bera bukatzen zituen, ze hor goimaiako sukaldari asko dakizue, bueno, bai, jatetxean da agertzen dira, baina beti gero bidaia direla eta Hilario beti bertan. Hilario bertan, gero jangelan Eusebio, eta gozo gintzan, postretan Jose Mari. Jose Mari bera, eta, bueno, historia gustatzen zitzaion izan ibiltzea. Oia horretan da, bai, ibiltzen zen. Bueno, muskuluak, egozita, azkenian baizu etapa jarri, eta irakiten azten denean, kanpora, oiege, aragi atarako dugu. Eta hemen bertan, bueno, txirlak hartuko ditugu, eta hauek ere barrura, eta gero, ja, gure, bueno, salda hau, behira ze, indar hartzen ari dan, hemen arroza berez saldarekin egozita daukat, 10 minutuan, irakitan ura euki, bota arroza, beste 10 minutu, eta gero ostu inbar da zeitxuan arroz hori. Bueno, arroz horrek gero hartuko du, hemengo, arroz baten garrantzitsuena salda, eta guk salda lortuko du. Potentzia duna. Hori da. Azkenean arrozak, bueno, hainbat sekretu ditu, baina sekretuen artean, hori ez, lehengo botatzen dozuna, hor, erregosten dozuna, baina salda da garrantzitsuena. Zer? Txisporroz da, Otario, aitorre joan, ez da egite ikusi da, baina... Ai, jorgo itxaba. Bai, lanperna kortako... Oitxan niri botastazo. Bueno, itxaski usaiarek, ze kolonia erabizten duzu, Patri? Eau de Lampergen. Eau de Lampergen izen atraktiba lan marketing aldetik, hori makillajera joaten garenean goixian, gaur esan ez da. Gaur, xokolate usaina daukatzu. Gaur, eta gaur esan ez da, hemendik parkinera bada, lekua... Bai. Bastante... Hori lenguan esan. Lenguan esan. Bai, ez kipula. Gaur goixian esan ez da. Osa, hori lengu gunean esan ez da. Tipula erregozi usaia, holan, parkinan aparka dotenia da, hemendik ara, heldu da usaia. Igual, bai. Eta kontu da, izatzen, kipula sopain genuenean, ez? Bai, hori da. Eta orduan hartu zuen. Orduan hartu zuen. Bueno, ez dakite, kabrarrokan usaia helduko zan, hortik, edo ez, baina hor gatzetan daukau ondo estalita. Hortik, usaiek estatatzen hortik. Eta, hori, zigorrek kabrarroka erabili dau, baina kabrarroka bebai, mota desberdinetakoa dago, ez? Daukau, sakoneko kabrarroka gorria, sukaldaritza puntutik, ez dala oso interesgarria, ez da interesgarria. Interesgarria dana bai. Hori, salakiteko bai, baina ez urpila dauka, ez dauka bestea eragi. Orduan gehiago da, saldak eraiteko erabiltzen dana. Ero, pure eiteko baita, oso, bueno, xubero, ero hartzaken hori pastela eiteko ere balio digu. Bai. Bestea hobea, baina balio digu. Karo, aragi geixaukin ez. Aitz kabra da bestea, da normalian, arrainone itxotzagunean erreferentzia eta normalian kontsumitzen duguna. Aiz kabra. Gero daukau, itxas kabra. Asko kabrakin nahazten dela, baina, bueno, jatetxetan bi espeziak saltze dituzte, eta hau itxaskabra izaten da apurtxo bat ilunaua. Nik desberdintzen enitxun jakin. Eta gero dau bezat oso txikia dela kabrarroka txikia. Eta ez da dela aurreko espeziak, baina ondiokan ez dela hasi da, espezia bat txikixaua dela berez. Gu bezala. Gu bezala, hori da. Gure espeziak gizakiak, beste egun ematean... Gizaki txikiak. Gu egun ematean jungo ginen, ez dakit, ez? Espaziora, eta beste hemendik milaka eta milaka eguzki urtetara, eta beste zibilizazio batekin aurkitu, eta ikusi, gizakiak gu bezalakoa dira dana, gu gara tamaino estandarra. Txakurrak badauz desberdinak, eta dau jaskia, eta Yorkshire Terrierra, da biak txakurra dira. Gu gara gerzikaiau Yorkshire Terrierrak. Hoi da, ero malaletxiakin, txikixak. Ozean da, pekinesa, ozean da. Pekinesa. Bueno, gure txena, arratu ditxakur, bueno, jo, oin, bikotian, bueno,
tiok, tio Javierrek, baserri ekarri dabe... Potimarroi kalabazak ekoizten ditxunak, tio Javier. Etxerako, ekarri da, arratu itxakurra, eta, zara, txinger ditu diote. Txinger? Karo, txingerra, zirikatzaile erreik dela txingerra moduan, txingerra, txinger ditu diote. Beste puntu batetik noien ni. Ez, txinger, dalako, kaparra bat, ez da geldi egoten, eta da txingerra moduan, osea, erreik dau. Eta, guretzako arratu itxakurra, batzu ostiko txakurra bedeitzen diote, holako errazai, baina, ez dakit nondi juten zinen, Patri. Ez que hor da bizkeinuak iten eta. Ez ikasurik, oso simplea dira, bai. Hemen txakur bat, txakur arraza bat gainera, jarten bozu, zuk ezagutzezun pertsona bakoitzai, nik beti mutilai, nik beti izatetzat bera dela, golden retriever bat, hau labradore bat. Zein, lasaia hori, lasaia hori, itxuek eta eramaten da bena, eta holakoek, ze da, haundixa, lasaia, apurtxo bat infantila, ona, nik beti izatetzat, bera daukala, izaera hori. Gero beste datzu badauz, urduri xauak, border collie bat, mendira igo, jetxi. Igual, gero zigoriturritaren modukoak. Eta gero zer egon zan, hori, bez duna, basurdea. San Bernardoa edo, holako beti garagardoan barriak indodiana hemen, belu tipokoak, belu motako gizakiak. Horrek estimatu die, horre die, asaritarako aseriak arrapatzeko ere bitzen zen? Bueno, hainbat kabrarroko bai, ez que pasago hortik, gero gizakiak ez dakizai, txakurrak kabrarrokara bueltatuko gara, eta 1971an Arzakek kabrarroka pastela asmatu zauen, oinarritutan Markesa de Paraberen legatz pasteletik. Berak beste arrainak inin zaben, eta, kristuneko ospia irabazi zeuen Euskal Herriko gastronomian, egisa da oso apreziatua dela. Gaur egun, ez da hainbeste igual ikusten jatetxeetan eta ez? Lehen eskontzatan eta holanda beti sarrera moduan da hori asko itezan, baina... Nik ikusi izan dutenian ointxe, Madrilen hartu nagoen azkenengo aldiz. Eolako Euskaldun jatetxe batera joan itzela, eta zan arrain pastela. Hau da, pentsatot, legatzakin izango zela edo eskadiakin. Honek, Arzakek atarria dugu inbertsio berdina, baina egiten du hori, eta ero plantxan egiten du. Hartu, eta txigortu egiten du, jartzen du sartei bat, bero, ero plantxa, eta pasatu egiten lan alde guztiako lan gorritu egiten dizkio. Eta beste errezeta bat da, azkenean, beroa jan aldan baita, errezeta bat, zeperez hotza jaten dana, baina, hor daukezue beste aukera bat. Ni hemen hau... Ikusetzu, landalan. Landalan, benetan hauek, behitu, lanperna jan izan, Galizian jan genituen, desente, eta han presio honean aurkitu genituen. Nik azkenengo aldiz lekeition. Bai? Behitu. Eta, guk han Galizian egia esan, presio honean aurkitu genituen, eta erosi genituen lanpernak. Nik takit, denbora, bitu, ingo duena da, hemen ikustea, azkenien da, garbitu hauek, gero txirlai ere hartu, aragi atarako digu. Hau da, izango da, arroz itxua, ez? Esaten duguna... Hori da, hemen izango itxu... Eze behin bier, itxu da, begixak itxita jaten mozue, ospolita ez tozuna eramango. Kontua da, gu, zeituen gatozela, hemen, lanpernak, bestaldetik txirlak eta bestaldetik muskuluak, garbi dauzkagula, eta gero, errezeta jarraitzen. Ingo duena da, hemengo ja, 20 minutu pasata gongo direnez, garbiturarekin ondo lehortu eta oliotan, hemen biniluarekin sartuko du, baina gustuko espezie belarru zaintzu batekin jarri, eta hogeta labordu egoteak komeni. Arrapo indutzun nik ontsesu jaten. Zetan? Ni? Ez. Lanpernak, txirlak, muskuluak. Hemen, belarru zaintzuekin atzo jarrita, gure kabrarroka, hogeta labordu, atara genuen, garbitu, eta ero oliotan. Hemen, salda badao. Eta hemen esan dakoa, ur pixka botako dut. Eta baina jungo gara, risotto bat egiten. Txoina, hau ez dakotzen. Parkatu. Zen batera? Tope, bai. Eta hau risotto bat izango gasa moduan, aurrena, ez talingo du pixkaturaekin, ez guztiz, eta eroen azten jungo gara. Ingo duna da, gero, egosita dagoenean,
gurina botako dio, risoto bat izango esan moduen, gero hor ikusi nuen sukaldaritza programa batean, esan tipa, esan italiarra, baina abizen italiarra zeukan, eta esaten zuen itxaskiekin egiten ziren risoto edaulak, ero pastari, gaztarik ezitzaiola botaten. Eta ezan olako mafiaren izela, Vitelli erolako bat, eta arek esaten zuen itxaski... Nik esan zuen, bai. Baina risotoari... Risotoari ez, risotoari botatzen jako. Bota bai. Bueno, manik ez digo. Niko indala gutxin nago, nortarrentxeak eta gorgonzola gazta. Baina normalian pasta danean, ogi birrindua, perrexila, berakatza, baina gaztarik eskako botatzen. Kontua da hemen, gatzarekin da kontuz, ze honek ja berez gatzpilo bat, indarra hartzen du, ze egosi ditugu, muskuiluak, txirlak, hemen gero lanpernak egosteko ura ere erabili dugu, orduan gatzaldetik potente. Eta honek gero lagungarri moduan eramango du olako, bueno, tipulinak inimarro baina enaukanez, albaka olio bat ingo dut. Hartu, eta birrinduko ditut, albaka ostu batzuk, olio txorrotako batekin, da gero, gainetik botako diu, baita ere. Ze ona. Orduan, bueno, hau uste zagun holan egoste, noizian behin moituko dugu, salda gehiago barba botako du, eta gero hauek sartei bat hemen utziko dut, eta salteatuko ditut, bero daudenean, gure itxaski guztiak. Hau, hor. Eskerrak, bera, nik, benetan, lehen da behin, ez ditut ondo ikusten zenbakiak. Hemen txena ben ni pantai artean. Eskerrik asko, Patri. Eta, bueno, bakitzu, kabrarrokak arrixen artean ibiltzen dira, eta bakitzu ze gehiago ibiltzen den arrixen artean? Sabor pila bat. Egin daue... Baina, itxasoko arri artean? Itxasoko arrixen artean. Bai, eta egin daue olako, ikerketa bat, eta gisa da, Euskal Herriko hondartzak nahiko garbixa diela, edo gehixenak garbixa diela, baina, adiz, agitiko hondartzan ikeldon, eta Meñakoseko hondartzan, barrikan, aztertu da diela, pila bat hondakin eta metatzen diela hor. Eta, ikerketa horrek esaten dau, 75% dira plastiko hondakinek. Hau da, botillak, bombilak, janari poltzak eta olako gauzak. Orduan, hori pena bada. Egisa da, bueno, ez da, ezin da esan, ez aitzakidek ezin da esan, ez ebez. Ontxe, itxustolan neurrixak, botillan, tapoiak, elkarrekin bildu da. Baina, bakitzu, adibidez, 180 botilla horrek tapoiak kendu itxe itxula da, eta be. Orduan, olako neurrixak errespetatu inbidie, baina lehengo gauza da plastikoa murriztia. Gero da berrera biltzea. Eta gero ja azkenik berziklatzea. Baina, karo, itxema dugu asko kontsumitu eta gero horre gauza bota, holan dauzkau itxasuak, holan dauzkau landak, dauzkau... Desastre utxa, zaborrez betea. Niri arroketan ibiltzea asko gustatzen zait. Ni ondartzan aspertu iten naiz. Ondartzan naiz guten, baina ondartzan noanean beti noa arroketara. Eta egia esan alde hortatik, etxeko txikiak aitan aldera atera dira eta gustora ibiltzen garan, enretan, eta ibiltzen. Eta ikusgarria da, zenbat zikin batzen danan, ez? Azkenian geratzen da dana kateatuta ero da, eta ikusgarria da, zenbat zikin botatzen dan, eta jendea zaten, baina hau nola? Botillak hartu eta itxasora botatzen dituzte, bueno, asko errekatara botako dituzte, eta errekak ero itxasora eramaten dute, baina berdizait, niko gaur egun ikuste oraindik inoiz kotxean junda aurrekoak hartu eta freskagarri lata bat erolan botatzen duela, nik bozina jotzen atzen, erorin zaizula lata, ez, nahi eta botadu. Kristoneko amorro ematen da, eta gainera ez da itzakerik saborontzerik ez izatea zaizu, adibidez, Japonien egon zara, gehixautan, gainean eramaten dute, berai. Gainean eramaten da, zean, kaletik zoi ez da sakarrontzerik, baina jendeak itxuria poltzan sartzeko, eta hori igual, egun osua zoia zure udan joan ginen, da urpila eraten ginen, da azkenian erosi izan ginen horre botiak berrera biltzeko, ze 3 egunan kristoneko esetasuna eraten ginen urpila bat, eta horan, eltzen ginen hotelera beti, holako, 4-5 botillakin, da honek zentzurik ez dauka. Eta hori, baina erretzaileak, lehenko eta kalean gehatzen ziren iskina batean otezan iskina eta erretzeko, eta hane otezan jentea erretzen. Baina kaletik oinez erretzen ikusten nuena, jute zan olako gugurutxo batekin, paperezkoa, eta hautzontzi moduan erailtzen zuena, eta han lurrian etzen un ezerra aurkitzen, ez da, ez dago. Alde hortatik, ez zaten, nire miresmen guztia, Japoniarrei, da, bueno, pentsatu nahi dut hori etorriko da egunen batean.
Patri gauzat, olioa bota dut hor, ja bero-bero dagoela eta horri ingo ditut, danak itxaskia sartu, eta salteatu ingo ditut. Kontuz, saltu ingo dugu honek, eta? Eta honekin, bueno, olioaren zaporea emateaz gain, beste ikutu bat emango diogu, eta oin, ze usaila etorrean ona. Hau itxasoko zaporea. Arroza, nik uste ja puntuan dagoela, eta oin, piperbeltza, itzaltzen badia zu hori ja. Itzaltzen, bai? Bai, itzaldi, ja hori egosita da, bakarri nahi nion nolako gorritu bat eman. Bai, beroaldi bat eman. Hori da. Bai, eta gero, nik asko entzut dutena da plastikoakin eta, nik betidanik izan ditut taperrak, plastikozkoak. Eta igual ja, ez nahi ditzu erabili, ondo dau, da kristalezkoak erosi, bale. Baina gero, taper horrek plastikozkoa dienak ez bota, ez jendek itxeitxuna da, ez kristalezkoak erosi ditut, ekologikoagoa nazilako, eta plastikozkoak bota itxeitxu, ez? Hori gorde, etxian, ez dakit, galtzerdixak gordetzeko lan, edo komunian olan gauzak gordetzeko igual, hileko gomak, edo arixak eta horratzak eta... Enduko zara beste faseta batera. Superzinak gordetzeko, kanikak gordetzeko, bai, tokatuko zeitzu. Umien gauzak eta... Oso ondo etortzen diolako gauzak gordetzeko. Bakoitzak beriak nahi izaten ditu, eta horrek ekin adietan eriak, eta superzina diolako papin txikitxo batzuk. Ja, nik ez nak egin zazien horrek. Horrek nire garaian ezien existitzen. Nire garaian ez da ere, baina oingoa dira. Bueno, horretarako ere oso ondo etortzen dira. Bale, bueno, arroza gatz puntuan eta zen moduz dagoen. Ostra, arroz txuri batean nola hartu aldo lago zaporia? Joe, hor bototzasun saldakin. Salda dauka honen zaporia. Bai. Utzi bakarri probatzen den arroza. Gatz pizkat falta zaio, Ez dio bota, itxoin, naztu ingo Eta puntuan, nik ez diot salda gehiago botako, nik uste lan. Eta horrela, askar, lagunekin egunen batean, maskari bat daukazu eta risotto bat eroin nahi baduzu, iten baduzu horrela, 10 minutu lehenagotik egosi, gero ikusten duzuen momentu batean egiten dela. Orduan, oin, hau ondo nazi, eta itzaldiko dut, eta platera montatzeko behar duena da. Bale, hau ez duzu arrozakin nazu. Ez, izango da. Ohe bat, hemen, pentsatu, plater hontan, ohe bat. Bai. Ero, bueno, plater handi bat atarako du. Vale. Eta gero... Zapala? Zapala, bai. Beltza hori da. Eta gero, gainean itxaskia jarriko ditut, ez dira jungo nahaztuta, eta gero, estaliko dut hori... Hori bai, sushia ona, Bai. Eta kontut, gogoratu hau marinatua dagoela, ez dago gordina, gatzetan izan dugu, zenbat aldiz hitz egin dugu hemen, gatzetan, tal hauek ongo dira pixkat, erdikoak hartuko zut. Ze egoten di beti gazi hau. Ez da probukot platerpanak. Hartu. Venga. Bueno, Dana batera ondo joango da, ze arroza, praudot bakarrik, bikain. Kosina pingo da gainera, baina arroza gaina... Hau gai probo bikot. Bikain. Dana batera? Kontua da, Patri, oin jendeari ematen badio pixkat, erreparo pixkat arrainak ordinik jatea, arrozaren beroarekin eta egingo da. Apur bat agusten badugu, eta fin horrela moztuta doan moduan, kosinatu ingo da, Orduan, esan dakoa, ingo du. Horrelako, hobe bat. Mirameneko arbelaitz jatetxeko arroz itxaskiekin. Bai, orduan oinko jara. Izena berez isauka? Itxaski salteatuak arroz gainean, eta... Kabrarroka estalkiarekin. Bai, nik izan holan, beraz, ez nola zaukaten beraio, baina nik... Nere, berrinterpretazioa egin dut, bakizu, beti... Hau, berak eman zotun errezetia liburu batetik. Liburu batetik atara nuen. Hau daukat, nola zen liburua? Betiko errezeta tradizionalak eta berrikuntzak erolako, eta, bueno, ondo dau. Eta hain, gainea, pro egingo du, Bueno, pizza txiki gaua dira, baina berez. Horrek emote dutzu, goi maiako sukaldaritzan ikutua, Bueno, berez. Ni naiz oso pintza zalea. Da gero olixo berdia falta da. Bai. Nik onartzen dut, enaizela oso pintza zalea, eta nahi hau dudala, sardeskak, koiarak, eta olakoak erabiltzea. Baina honek, bai, ematen dizula olako pro ikutu bat. Emototzu, bai. Ze, itxura,
Una. Jaun Andreok, hemen dauzkazue gure itxaski salteatuak arroz krematxu gainean, kabrarroka estalkiarekin. Izena bakarrik esatia da, gogoratzea ere. Oin hemen patrei danetik hartu behar da. Ingo, saiatuko garela, sai. Potolduarik. Betxu txirla, bentxe lanperna, muskuio arroza, eta bentxe olixo aputxo bat hartuko eta arroza. Oso ona. Honetan. Sorionak, zigor? Sorionak zure amare. Nire amai. Zure aman soriona die, eta oin, amatxundako, zein modu? Hamburguesak. Nire amai asko gustatako kapres hamburguesak. Bai. Ez. Koinzidentzia izan da, baina, bueno, esango bai, Bai, egun berezietan beti, bai ero bai, kapresen da. Ez dut inoizei, baina igual eskatzen badu ez da, gaur programa ikusiko da, ez da, baitu. Ez baina egisa da, urte betetzetarako eta holako hamburguesa txikitsuak ataratzeko, ez? Hombre. Pikoteorako. Bai, nik ikusi bane ideia esan da, etxean imartut urte betetze festa guztietan. Bueno, hamburguesak alginunin bertxio handian, baina engo itxugu txikixak eta oiaskuanak. Errezeta, holaxe. Robot baten oiaskua, arrautza, gatza espeziak eta ogi birrindua birrinduko. Gero mozzarella herri eskuekin mamurtu eta nahasi ingo. Eskuak olixotan busti eta hamburguesatxo forma eman gotzau, ondo kosinau, sartagin berian ogixabe apur bat txigortu eta gero hamburguesak osatu, aragixa, mozzarella, errukula eta tomatiakin. Eta errukula espago izaten, olako osto berde batzuk, vale, oso ondo. Bariatu bat. Beraz, eingo gorea etxean. Hori ez. Arakina erosi biharrian, arakina erosiko zau. Oiasko paparra. Eta ingo guk ingo birrindu. Vale, baina izango da aragia bakarrik, ez? Bai, ez, aragisa, arrautza, berakatza, oreganoa, sekaro, kapresea da orduan, italiara goaz. Horregatik, oreganoa gehitxuko za. Baina, berez, ez, kapri uartean, horti dator kapresentzala, izango zen, hau da, Italiako koloreak, ez? Banderen koloreak omen dauzkala, dala, tomatearekin gorria, mozzarella-rekin txuria. Eta gero, albakarekin izaten da berez berdea. Vale. Gaur, errukula, osto berdeak, oreganoa. Horrekin gehitxuko zau berdea. Baina, erzeta tipikoetako bat Italiakoa izango zen, hau, ez? Oso tipikoa. Italian egiten badute, gure, guk txorien egiten dugu moduen astazkenetan, erzeta tradizionalak, hau sartu beharko lukete beraien gastronomia. Baina eurak ikurrin entzala da, igual deitxukot. Guk kaprese, eurek ikurrin. Bueno, esan dakoa, erzeta tipiko bat, Italiakoak. Txorienen izan ditugu, bersioak beraienak, eta gaur egun egia esan, nik banaiz, juten naizenean olako, jatetxe italiar batera ero juten banaiz, antipasti ero, nola dira, zarrerakoak. Izena oso polita da, antipasti, ez da, baina antidan guztian ni gustatzen zain, beti kontra joatearen, eta orduan, zarrerako moduan, gustatzen zait eskatzea. Bai, sasoia danean, noski, argi da, juten banaiz orain, italiar batetara, ez dut eskatuko, tomatiak, daude, baina udanero, ez? Udan eskertzen da, gainera? Eta freskoa da, enzala, fresko bat, mozzarella gustatzen zaigu etxian, da orduan umeek be gustura jaten duten entzala da. Nik hori, eztabaida ukitzen dauen, kuadrillan eta, ze beti joaten ginen jatetxe italiar batera, arrasaten kasolora. Eta beti bi pizza edo, ingo elkarbanatzeko pasta eta pizza edo, ingo bi pizza elkarbanatzeko, da nik, ez dagoen norbaitek nahi entzalada bat, eta pizza eta entzalada eta pasta bat, horan zeure freskoak inaztia, ez ostan kasurik ikin inoz. Ni pizza bakarri, nik gehiago esan ditu, ni juten garenean, pizza nik ez dut eskatzen inoiz ez. Ez, badakit umeak eta hartuko dutela, eta ordan pusketa batekin nahikoa, gustatzen dut pizza, baina nik da gauza bat, ez zait, niretzako bat osoa, bi atal, hiru atal pizzanak, ez ditu jaten.
Bai, orduan, kentzen die lapurtzen dietu umei, beraien protesta monumentalaren, aiu ondoren, Bai. baina badakite kendu ingo diedala, ze azkenean nik ordainduko dut, eta esate, zuek ordainduko duzue, baina aita zara! Claro. Zukein biozu guk nahi duguna. Hori da, ez da gizu, ni hori graziten lagunekin mehuten gane jatetxetara, eta bezeroa beti dauka arrazoia. Ez, bezeroa dauka bere arrazoia, baina igual agian ez da horrela. Hor, itzein ez, jatetxekoak azaltzen dizu, baina beti ez dauka arrazoia. Orduan, hori esaldi hori mesedez kendu dezagun gure iztegitik, eta sar dezagun beste hau. EITB maratoia, 2 egun barru badator, eta aurten badakizue bihotzeko gaitzen inguruan joango da, horren kontra borrokatzeko ikerketarako gehien bat diru laguntzak, hemen dirua eskatzen, eta horra bideratuko da diru guztia, beraz, badakizue, zengo gure leloa bihotza da, eskerrak abesten dutelak gu baino beto abesten dutela, hemen dikaten abestia. Hala ere, bertzioa, gu Patri, ezautzen genuen bertzioa, hau goizaldeko ordu txikitan jartzen zigutena, zan, bakaladeroa. Makinerua. Hombre, mendikat beti izan da... Ni gustatzen gaten, Ni ordu batetik aurrera edo zer. Bestela kotxian enuke jarriko hori. Baina, maratoiko bertsioa be, politxa. Ondo, egia da, oso politxa dela, eta, esan dakoa. Hor dauzkazue, bizum aukera daukazue nahi izan ezkero doaitza emateko, hor azpian, eta bestela, telefono zenbaki bat, eta hor izango zen kontu korronte bidez. Eta aukera berdina izango duzue, ostegunean, dan izango gara Patrizia eta Biok, ETB-ko beste langile pila bat, baita Euskal Herriko jende famatu pila bat, aizkolaria, kirolaria danetari, kultura inguruko jendea, eta bertan izango da telefono hartzen, eta esan dakoa, 2 euro, 5, 10, 1000 nahi duzuena, ero aldu zuena. Hori da. Hemen txe betxu, zigor, egin dut aragisa birrindu, gero gaztaian erdixa mamurtot eskuakin, bertan hasi da, nahazin jo, eta ontxe eskuak olixotan ditut, olixo aputxoa be, botakotzat, zartaginera, eta eskuakin nolan aprobetxauz, esjakura eze behitxatxeko, ingo ditugu hamburguesa txikitsuak, ogisa hola da, guk bekiz kalkulauko, betxu. Hola seitzen baditugu, hamburguesatxo batzuk. Bai, tamainakoak, ez? Hori da, eta gero, plantxan kozinoko. Ez Patrik, gauza hundirik. Gauzatxo bat, lehen arroza indugun hontan, eta zu, mundu, zarean ero gehiago ibiltze zela, entzun duzu moda horretaz non arroza egozi, eta bere arrozaren ura almidoi hori eran limoi zukuarekin, eta horrek asetzen zaituela eta gehiago ez jateko ari dala jende egiten. Ikusi indot gidoian irakurri bakarrik, ni bakitzu sare sozialak bai, zabalak diela, bakoitzak aukeratzen daula ze eduki kontsumitu eta nire algoritmoak ez ditorrelako gauzarik erakutsi. Niri egia esan bakarrik, nire algoritmoa sartzen dit. Jendea mendian korrika, errezeta pila bat, eta ero jendea bizikletakin saltoak ematen, bizitza bihar bukatuko bazan moduan. Neri txakurkumiak? Txakurkumiak? Txakurkumian argazkixak, bidixuak, eta pila. Bai? Beti egoten azan. Potxolua dielako eta beti agertekatelako behitu txakurkume bat, eskilera batzudatik, hola nik bintzen da. Bakizu gero azten dienean oso itxusia gehazte. Hori, nik, nana, umiak, daite bitxe txakur polilla da. Bai, baina gero danak ez dira polipolitxak, txikitan danak, baita gu ere, txikitan nik ikuste ditut argazki eta nio. Ze pasau jat? Eta nun galdu naiz, ze gertatu da hemen tarte honetan, ez? Nire algoritmoak horrek, irrazeta bebai pila bat eta bidaiak. Baina almidoia hori ez. Kontua da, modan jarri omen dela, esan dakoa, egozi eta ur hori, esaten dut, almidoia daukala ur hori horrek limoizukuarekin edatea, horrek asetzen omen gaitu, eta almidoia eta limoizukua hor sartzen vitamina eta sartzen duenez, gure gorputzak ez duela behar gehiago, ero horrekin neikoa dela, egunero kontutan izan horre, dietistak eta esatero, medikuek ari dira, kontu zibiltzeko, olako kasuei, olako modei kasurik ez egiteko, argaltzea, delikadurarekin arazore baldin badaukagu, profesional baten eskuetan jarri beti, eta arek gomendatuko digu,
nola jokatu, eta pertsona bakoitza mundu bat garelako. Bati balio diona, beste bati agian ez, eta bere lanaren, adinaren, sexuaren arabera, dieta bat, beste dieta izena ere, ez da gustatzen esatea, ez? Elikadura, jarraipen batzuk, egin beharra. Bai, ze dieta gainera ematen dau. Hori esan daia, dieta nau, Bai, eta gainean nik uste dut, dietan inoiz ezin garela egon, edo igual, momentu konkretu baten helburu bat lortzeko. Izaten bada, argaltzea, izaten bada, osasunarekin zerikusia dauka. Osasunakin zerikusia daukana, kirolakin, edo. Baina, berez izan bida, bizitza estilo bat aldoguna luzatu. Beti. Oiturak, bizi oiturak, jaten ondo ikastea, eta hori inbar duguna, ez da, dieta ez, danetik jan, hemen bintzat, nik niri ondo doakiana da, danetik jan, moitu, ipurdia moitu pixkat, eta zoriontzu izan. Garrantzitsua hori, irriparre egin, barre egin, lagunekin egon, familia zaindu, eta hori egiten baduzue bizitza jungo da. Simplea da. Bai, asko oso simplea da. Hementxe hamburguesatxua. Gure hamburguesa bezala, simplea dira. Bizitza. Hementxe basertuko ditugu batzuk, eta hasiko gara, oixak be. Vale. Apurtxo bat. Kasu honetan, oiaskoena dira, eta hemen kulturalki oiaskoa ondo egin da jaten du. Horregatxik mantatzea itxut hor, bestela atara ingo nitu, baina. Aragi gorriana, obeiana izango bazin, ja, atabatzeko preste gongo zien. Atako egin joan. Niru. Dakit kulturala dala, baina, alatabe, ez da izan, ez dakit, egin esan, badakit, honek, Ferran Adriak izan zuen, olako sushi bat, erolako oiasko gordina atatzen zuela, baina, egin esan ez dakit ze, egongo da, ez da, kultura ematen, gordina, non oiaskoa gordina jaten da. Nik neuk ez dut ezagutzen inunez, eta badakit hori izan zuela. Nik ez dut ezagutzen, eta ez dut ezagutu nahi. Zeba! Baina hori berdina zenbatek esango dute hona etortzen direnak eta ateratzen dietenak hemengo txuleta bat. Eta gorria barrotik eta... Zigor, bakitzu ze, ez da isela jan? Ja, baina hori, berdina esaten, baina beste bateko igual oiaz... Agian, ez dakit, holako... Ez dakit, delikatezen bada. Basai, jango guk. Jango guk txuletia, jandaixela... Txuletia, baina nahi dut esan oiazkoa. Jandaixela eurak oiazko gordina da jango nik txuletia. Nik ateak ez dio eskiote zer izten, Nik danea holan gaurkoz aurrean jarri daten dana probatu dut, eta holan bidaiatu dugunean eta zerbait esateko moduan hau ez dago txarra, sekula ez dut ezagutu. Nik uste dut... Gauza gutxi da, osoan txarrak. Tailandian oso tipikoa zanan irudian kaleti jun eta honek... Arrautze gozi ustela hori? Eskorpioiak eta olako sisare lodillak eta hori jatea eta jangen ikun. Eta ez dut, hau da gehiago, txorra argazkia teatzea, baina da, otarrizkan azalak, soja pila batekin, kurruskari hartu da, zeaporia zena, soja. Baina txaukaten ezer, Patri, esaten, baina egia da, argazki oso ikusgarria da, zu hartu eta eskorpio bat jaten, pitzakit, guk hemen abakantua jaten ditugu, ez? Antzakua. Antzako parecido. Abakantua hobia. Hementxe. Vale. Eskuekin ja, ez gara erretzen, edo erretzen gara disimulatzen dugu. Minutu bat, venga. Minutu bat zeba? Eutzi. Ez, minutu bat ja, ainaza, hainbeste eursartzen. Hementxe, beste gaztaien erdiz aprobetxauko. Vale. Hementxe jarteko, eta hemen egongo da kapresea, ez? Vale, tomateak, gazta, eta, bitu gorria. Albaka olioa, ja, igual. Basterrian dako zue, Patri? Betu. Albaka olioa gainetik botatzen badiozu, ez? Eta hemen ja, benetan, kaprese bat izango zen. Bai. Betu, gaina holan goiti bera holan jariokorreko. Xe ona, eta gero ingo itxut, betu, honeko gitxuak. Lengunean inuen hori, ziratzakin. Ostras. Nahi barik izan da, Eta nahi izan ezkero, galaperra arrautxatxo bat hor. Betu, aman urte betetzerako. A ber, hau, zeinek ez duin, aman urte betetzea nolako. Txak. Betu, espada hoein, ideia bat. Eta ez da, haue barikoa izaten bazan hori elkar banatzeko errezaten dako da, ez? Politxa, mentxe, gure, kaprese hamburguesatxuak.
Zorionak idoia. Sorionak ama. Aber, ondo, ume. Ze ipini oso? Bai, ume. Nire amak beti ume. Bueno, bat nitzeko eta bat zutzeko, ez? Ni pikantiena nik hartukot, Horri bota jozu gehien? Nei bingo lana, bai. Komentzitu gena oso, Urte betetze festa baterako? Oso, ona. Da oso onak atalaten die. Bai. Eta, bixar ziur, bixarko errezetak be bai, ondo atalako dira, ze bixarko errezetak probata dauz, ze betiko errezetak dira. Errezetak tradizionalak. Oia. Beraz, Zue lagunok. etorri gurekin. Politia pasa, eta bihar. Txorien era. Agur. Agur. Haupa idoia.